Gaur eguraldi ona dugu. Eguzkiak ederki berotzen du. Herriko kaleetan inor ez dabil. Arratsaldeko 5ak dira. Mundu guztia etxean dago. Errepidean auto bat agertzen da. Autoa urdina da. Herrirantz dator. Autoak herriko plazan aparkatu du. Gizon bat atera da autotik. Gizona garaia eta argala da. Gizonak betaurreko beltzak jantzi ditu eta alde batera eta bestera begiratu du. Autoz etorri den gizonak Mireni begiratu dio. Mirenek autoz etorri den gizonari begiratu dio. Gizona Mirenengana doa eta Miren gizonarengana. Miren. Zer nahi duzu? Zure bila etorri naiz. Zer dela da? Nire nahi zaitu dalako. Mirenek gizonari pakete bat eman dio. Zerri bat zara, zoaz hemendi. Ez zaitut ikusi ere egin nahi. Mirekin zoriontsu izango zara. Nahi duzun guztia izango duzu. Erosi egin nahi al duzu. Diru dena eros daitekeela uste al duzu. Bai, hori uste dut. Aski da, joan zaitez antzarrak ferratzera. Ni enoa zurekin. Gizonak irribarre egin du. Damutuko zara. Damutuko zara.